ya konfiantza asko hartu dugu, eta orduan, ba, hemen lasaiago dugu. Hemen gaituko naiz, ba, lagunek eta ba, gero zai egiten da debatzen lagun berrikita, eta orduan, lagunek hemen gaitzen die, eta ja ezautzen du ikastola, eta nahiago deu txikia izatea, ba, denok ezautzen gehalako. Postasune. Lasaitasune. Bueno, hasiera batean igual guk bertan ikasitako behalako, gero baita, bueno, euskarari garrantzi handi ematen zaio bertan. Eta ikastola txiki bat nola dan, baita family giro hori sortzen da. Ba, guk ala bizitzak genuen txiki ginenen, eta gure seme alabak hori eukitze hori garrantzitsua irutzen zaigu. Ez oztasun hori zentro handi bat egukileikena, edo... Bai, adibidez hori ez, hemen irakasle eta ikasleen artean sortzen den erlazio estu hori, ba, garrantzitsua ikusten dugu. Eta kultura hori ematen zaion, euskal kultura hori ematen zaion garrantzie, eta bueno, azkenen pixua baila daukela hemen, ez tala ez zer ezertan gelditzen. Euskalduna dalako? Txikie dalako? Jarraipen zuzena dutelako? Netzat kontzertatu eta euskaldune nire ideala dalako? Etxetik hartu dako lago? Gusten deulako gure umen, bertako umen jarraipena beste inun baino pertsonalizatu dagoa dala. Aitere. Eta giroa ikusten dugu, ikara garrera, giroa ikusten dugu emozionatzeko modukoa. Gure kasuna adibidez, biok izan gai ikastolako ikasle, nik Bergarai Entolosko ikastolan ikasi nuen, eta nire bikote hemen Beasainen lizeon. Orduan ikastola zanen, oraindik. Orduan beti egon gara ikastolan proiektuaren alde, ba, iruditzen zaigu hori ba, euskal kurrikuluma beraren bateko eredu bakarra dala. Eta gainera Beasainen, herri txiki, ikastola txikia, herrin, ba, aukerak eta egia esan, neko reixa okiren du. Ba, nire kasuan edo gure kasuan izan zen pixka bat orduan Juli, nire bikotea eta emaztea aurdun zegoen, orduan era natural batean iruditu zitzaigun ikastolako aukera izango zela gure alabarentzat onena. Jarraitzen dugu pentsatzen eta orduan ere bai, Beasain bezalako herri batean hezkuntza euskalduna bermatzen duen proiektu bakarra Beasara. Guretzat, hainbeste urten burruka nahituta gero, ba azkenen gure seme alabak izango dira lehenengoak DBH estrenatzen Beasaingo ikastolan. Eta esan duten bezala, ba luxu bada hemen azizian, txikitan, nerea bi urtekin, baina bezala zuk aurten egitekan. Eta orduan zitua borobildu bezala egiten dugu ez. Eta beste alde hemen gure seme alabak ezagunak dira, maitatuk dira. Eta pentsatzen dugu horrek laguntzen dola norbean hobena ateratzen, ez? Eta hobena da beraiei esan genienen hemen jarraitzen zutela hartu zuten poza. Orduan horrekin ja eztan esan da dau. Bueno, nire ikuspuntutik idoiak esan duena aparte, ba ikaragarri, ez? Azken finean bete egiten da urte askotako ametsa eta helburua. Nire kasu konkretuan beste alaba batek ere beste zentro batean egon behar izan du, hemen ez dagoelako edo ez dulako izan DBH-ko ikasketak egitea, eta baita ere guku edo nire kasua mitzat pentsatzen dut oso importantea dela nera bezaro garai zai eta politx urte hauetan beste zentro batea
noski jarraitzen baldin badugu pentsatzen ikastola proiektuaren alde gaudela, beste zentro batea ez joatea. Eta egunen batean aldaketa hori eman behar baldin badu ere, izango da ba, apur bat edo pixka bat beranduxago. Hamar sei urtekin aldaketa egitea ez da berdina, hamarrekin egitea bezala. Nei poza, prestan poza. Nik hemendik kanpo ikasi dut, lorron netzako hamasi urte arte proiektu beren jarraitzeko aukera egitzea, etxetik gertu, irakaslek ere jarraipen zehatzago egiteko, netzako nik zan poza maten. Bai, bai, nik uste bidire poza eta lasaitasune, ondi ematen digu, ondi. Bai. Eta proiektu bezala ere, proiektu honen partaide bezala ere, poza ondi ematen digu aukera egitzeko. Ez dute osotasun bat da, ezkuntza ja, ba, nera bezala osatzen da, baina bere egien ezkuntzan osotasun boro biltzea, jo, ja, erabat laguntalde berdinekin jarraituko dute, zibanatuko ama bihurtekin. Ja, da beste fase bat eta bertan garatzeko aukera egiteko dute. Benik nire kasuna egez, nik hemen ikasi nahan dira txihiru arte, ba, azkenen dena bukatu zan arte eta alde imarra izaten duen. Horren netzako nire alaba gaur egun amaseiak arte hemen egotea ba, pixu handiko gauza, ni bakit nola pasatu non garai gaietan, eta ba, zai izan zen aurre egiteetana, eta netzako garrantzitsua da, ez? Errin hasi ikasten zerokin, eta amaseiak arte bintzat bertan egote hori, ez puskatzea hori ikasketa hori, jo, ez dakit. Bai, nik garrantzitsua ikusten, nik adibidez, bere garaien mendiken alde barra izan nun, beste ikastola baten eman nahi nion jarraipena, orduan lazka hori ajun barra izan geldun. Horrez zer suposatzen da, ba, bertako lagunekin eta azkenen bai harremana hozen juten da, eta bueno, hemen hamasei urterate ukitze hori, ba, garrantzi handi bai ikusten da. Bizitza. Familia handi bat. Nei sortzen daitena da, etorkizuna iriki zaigula. Altxor bat. Familia handi bat. Lagunkoia. Neretako da beste familia bat. Maitasuna.